Eta lauieko bakoitzean, azken portua erronka. Erabili atalean, erabili izendatu dugun atalean, erronka bat egin beharko dute ikasleek. Orduan, zehatz mehatz ageri den ibilbide bat jarraitu beharko dute. Erronka hau zer da? Batzutan proiektua deitzen diogu, beste batzutan ikasegoera, baina da, ebaluazio guztian jaso dituzten ezagutza horiek nolabait ere abian edo martxan jartzeko proiektu txiki bat. Bai, orduan lehenengo aurretestu bat eskatuko diegu eta aurretestu hori autoebaluatu edo ko-ebaluatu beharko dute. Eta gero, ibilbidea jarraituz, eskuratutako ezagutza horiek guztiak martxan jarri eta bukaeran, kasu honetan, zer egin beharko dugu idatzen? Lehen lauiekorako proposatu dugu hizkuntzen mapa eta ahozko azalpena egitea, hizkuntza mapa horren ahozko azalpena egitea, eta beti ere proiektuak gai baten bueltan egongo dira, baliabideak eskainiko zaizkie, urrats batzuk ere proposatuko zaizkie, baina azken helburua da garatzea gune bat, baliabideak eta tresnak emanda, haiek taldeka modu autonomoan nahi duten bidea eta nahi duten proiektua gara dezaten. Erronkak izango du ikasteko egoeraren neurrian izango du askatasunerako ere eremu txiki hori taldeka lan egiteko eta beti ere aurretik jada eskuratu zaizkien baliabideak martxan jartzeko egoera erreal batean. Hori da, eta beraiek ere beraiena senti dezaten proiektua. Beraz, gidatua da, bai, baina neurri baten. Hori da. Eta gainera azken erronka horietan, lauieko bakoitzean egingo duten azken erronka edo proiektu horietan ere eskatuko zaie beti ekoizpen moduko bat, zabalkunde txiki bat izan dezakeena eta beraz gizarteratzerako ariketak ere egingo dituzte. Batzuetan gizarteratze hori izango da ikasgela barruan, aukerarik ez delako egongo gehiagorako, baina ere proposatuko ditugu beste hainbat aukera gizarteratzea izan dadin herri edo auzo mailakoa, komunitate barrukoa eta bartabar. Bai, izango dena da erronka erreal bati erantzun behar izango diote. Eta eguneroko bizi moduan suerta litezkeen egoera batzuk konpondu edo egoera batzuei aurre egin. Hori da. Eta pixka bat erronka hauek guztiek bilduko dituzte esan bezala euskara eta literatura ikasgaiko kompetentzia, trebetasun, zeharlerro, eduki, gaitasun. Horiek guztiak proiektu bakarrean garatzea izango da asmoa. Bai, horregatik oso pozik gaude erronkaren atal honekin, izan ere koherentzia oso bat ematen dio ebaluazio guztian zehar atalez atal ikasi dituzten gauza guztiei.